Eta 25, Real Madridek eraman du klasikoa, Bartzelonari Bernabeun 2-1 irabazi ostean, lehen mailako 10. jardunaldiari zegokion norgehiagoka jokatu dute, eta egia esan tentsio handiko norgehiagoka izan da, eta gauza asko daude hemen iruzkintzeko. Lehenik eta behin gogora ezagun aurreko jardunaldian Real Madridek irabazi egin ziola, biek txapeldunen ligako konpromisoak izan dituzte. Aste honetan Real Madridek Juventusi irabazi zion Bernabeun bertan 1-0, Bartzelonak Montjuiken 6-1 menderatu zuen Jose Luis Mendilibar Zaldibarko entrenatzaileak entrenatzen duen Olympiakos taldea. Eta bi emaitza hauen ostean Xabi Alonsok eta Hansi Flickek, gaurkoan Hansi Flicken laguntzailea izan da entrenatzaile, gogoratu behar baita joan den astean Hansi Flick Gironaren aurkako partido horretan kanporatu egin zuela Gil Manzano epaileak, eta honen bestez Real Madrid lau biko sistemarekin irten da zelaira, 4-3-3koa izan dela ere esan daiteke. Kurtua izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Valverdek jokatu du eskuinaldetik, Carrerasek ezkerraldetik, Militao eta Huijsen izan dira atzealdearen erdialdean, Tchouaméni jokatu du euskarri moduan, barnekaldetik laguntzaile Kamavinga eta Jude Bellingham zituela, Arda Gülerrek jokatu du eskuinaldetik, Viniciusek ezkerraldetik eta puntan Kylian Mbappe izan da. Bartzelonak berriz, Chesney izan da atepean, atzealdean lauko lerroan, Kundek jokatu du eskuinaldetik, Baldek ezkerraldetik, Kuarsi eta Eric Garcia izan dira atzealdearen erdialdean, Pedrik eta Frenkie de Jongek osatu dute euskarri bikoitza, Fermin López erdi puntan izan dela, eta goian eskuinaldetik Lamine Yamale jokatu du, ezkerraldetik Rashfordek, eta goian Ferran Torresek. Epailea Soto Grado izan da, galtza betelan izan du norgehiagokan zehar alde bateko eta besteko jokalariekin, eta egia esan etzen bat ere partida erraza gaurkoa zuzentzeko. Lehenik eta behin, bigarren minutuan hasiera batean penaltia adierazi du, eta jada polemika hementxe hasi da. Bigarren minutuan Viniciusi Lamine Yamalek egindako penaltia adierazi du Soto Grado hasiera batean. Nik uste kontaktua behintzat badagoela, ez da nabarmena, eta ongi iruditzen zait penalti hori kentzea, baina gero barrera joan eta behin penaltiak kendu duenean, nik uste Viniciusi txartela ere atera beharko liokeela. Naiz eta kontaktua egon, esagerazio handiarekin botatzen baita Brasilgo aurrelaria, eta ondorio zor, batetik Soto Gradok ongi zuzendu duela esan nuke erlatiboki, baina bestetik Viniciusi txartela atera behar zion, eta hor akats nabarmen xamarra egin du Errioxako epaileak. Real Madrid hobeto sartu da norgehiagokan, Xabi Alonsorekin hasi direnetik ikusi dugu talde zuria beti goian presionatuz, jokalari asko aurkariaren zelaian kokatuz, eta Bartzelona berriz apur bat Real Madriden hasierako asmo horiek irakurtzen. Ikusi dugu hasieran, batez ere zelai erdian Frenkie de Jong eta Pedrirekin baloiaren kontrola eduki nahian, atzealdetik ateratzerakoan Kuarsik eta Eric Garziak ere, biek ala biek baloiarekin irtera oso ona dute, eta horren ondorioz hori ere baliatzen du Bartzelonak, hauek ere aurrera joan, eta zelai erdiko jokalari horiek, euskarri horiek ere apur bat aurreratu eta baita zabaltzeko ere askotan, baina Real Madrid esan bezala gehiago izan da 12. minutuan Kylian Mbapperen gola baliogabe utzi du epaileak, egia esan nahiko jokaldi nahasia izan da, baina azkenerako nonbait hanka edo oinaren kanpoaldea posizio ezegokian zeukan Frantziako aurrelariak, eta ondorioz Soto Gradok ere gola baliogabe utzi du. Hala ere oso motibatuta zegoen Real Madrid, jada penalti bat kendua zioten, beste gol bat, eta Bartzelona berriz ataka estuan, azken finean
Hansi Flickek eta bere taldeak orokorrean ez dut uste halako norgehiagoka hasiera bat planteatzen zutenik, eta benetan Real Madridek oso gogor eta ongi ekin dio norgehiagokari, eta 22. minutuan bai, esaten da hirugarrena balekoa izan ohi dela, eta Jude Bellinghamek sekulako pasea eman dio sakonean Mbapperi, eta honek Chesneyren aurrean bakarrik geratu denean, ez du barkatu. Real Madriden lehen gola izan da hori, baina merezimendu osoz lortutakoa, bai Mbappé, Guler, Vinicius oso parte hartzaile zebiltzan, zer esanik ez Jude Bellingham sekulako pasea sartu du Ingalaterrako erdilariak, eta Bartzelonari erreakzionatzea egokitzen zitzaion hor Lamine Yamal eta Rashford apenas azalduak ziren 22 minutu horietan, zer esanik ez Ferran, Lamine eta Rashford azaltzen ez baziren, Ferranek ere nekez izango zuen agertzeko beta, eta, pixkanaka Bartzelonak ere aurrera egin du, esango nuke bai Baldek eta bai Kundek pixkanaka Real Madriden zelaiko alboko marra ere bilatu dutela, eta horren ondorioz Bartzelonari ere aukerak etorri zaizkio, jokalariekin iristen zen, eta hori zen Bartzelonaren zate albiste ona, eta gero bestetik lehen zatian, baita bigarrenean ere, baina lehen zatian Chesney salbatzaile izan da kuleentzat, kasu honetan sekulako baloiak atera ditu eskuarekin batez ere, eta benetan lan aipagarria egin du lehen zatian Poloniako atezainak, eta 38. minutuan ezkerraldetik jokaldia egin du Marcus Rashfordek erdiratu, eta area barruan Ferminek norgehiagoka berdindu du. Inor gutxik espero zuen, badakigu klasikoetan zer gertatu egin denez, bi taldeak dena ematera, zakurrak ataritik ateratzean bezala jokatzen dutela, baina gaurkoan bereziki esango nuke bi taldeak oso erasokor ikusi ditugula, naiz eta Bartzelonak ikusi duen Real Madriden nagusitasuna, eta batez ere 12. minutu horretan Mbappek ikeragarrizko gola egin du, baina gerora ere Real Madriden nagusitasuna nabarmena izan da, eta hala ere aurrera egin dute jokalariek, zelai erdiko jokalariak ere aurrera bidali ditu, ez partida berdintzeko soilik, baizik eta euren gan konfiantza badutelako, badakitelako presioa goian egin ezkero aukera handiak izan ditzaketela, eta alaxe izan da. Benetan, 12. minutuko gol hori Mbappérena, naiz eta balio gabea izan den, ikeragarrizko gola izan da, sekulakoa, egia da hor Bartzelonakoak libratu direla, nolabaitean horiek ere taktika kontuak izan ohi dira, baina horiek gutxitan barkatzen dira, eta Mbappé gol bikaina egin du, baina esan bezala lehen balioa utzi dute, eta 43. minutuan ez dio asko iraun Bartzelonari postasunak, izan ere Eder Militaok eskuinaldetik Bellinghami sartu dio baloia, Chesney gainditu du, eta Bellinghamek atea libre zuela, 2-1 egin du beraz gaurkoan Ingalaterrako jokalariak, pase hori ez ezik, Mbapperi egindako pase bikain horrez gain, beste gola ere sartu du, eta benetan partida bikaina jokatu du, eta ez du aipatu, baina Eduardo Camavinga, lesioak eta tarteko, orain arte ez du askotan kontatzerik izan Xabi Alonsorekin, baina gaurkoan lan nekaezina egin du. Goian, behian, alde guztietan egonda, rol oso zehatza jarri dio Xabi Alonsok, alde guztietan baloia hartu, eta Bartzelonako jokalariak presiora joatea zuten xede hartara Real Madridekoen markak libre gerazite zen, eta hainbatean ongi irtentzaile, bai Mbappek eta bai Viniciusek izan dituztelako zuloak, eta hainbatean horregatikan ere Real Madridek 2 gol sartu ditu legalak lehen zatian, eta beste pare bat ere, naiz eta balio gabe utzi gol bezala konta daitezkeenak, ezta? Eta 45. minutuan berriro ere epaileak Mbapperen gol bat balio gabe utzi du, esan barra espalego, oso posible zatekeen Kylian Mbappé gaurkoan 3 edo 4 gol ere sartzea, baina noski posizio legalean egon beharra dago, eta Mbappé gaurkoan behin bakarrik egon da hor. Eta Real Madridentzat albiste ezin hobeak, Bartzelonarentzat kaskarrak ez
oso kaskarrak, izan ere Real Madrid gehiago izan da lehen zatia, baina berdintzea lortu duten une horretan, hain justu ere norgehiagokaren momentu klabe horretan edo sartu du Bartzelonak, baina gero atsedenaldira ez diote atsedenaldian markagailu horri eutsi, eta ondorioz bigarren zatia ere berriro ere penalti bat egin hasi da, kasu honetan Eric Garziak egindako eskuaren ondorioz, hasieran telebistatik ikusita eta ez genuen ezer gertatu zela pentsatzen, baina gero Bellinghamek nahiko nabarmen protestatu du eta gero aulkiko teknikoek, entrenatzaileek eta abar jokaldia ikusi dutenean ere berehala jauzi egin dute aulkitik epaileari protestan eta Cesar Sotogradok barrean begiratu ostean penaltia adierazi du eta haze eskua atera duen Txesnik, gaurkoan, esan dugu lehen ere, baina oso aipagarria gaurkoan Txesniren partida, bikain aritu da beste behin ere Poloniarra eta Bartzelona salbatu duen batean gol gehiago sartzetik. Benetan etzen bat ere erraza, Mbappek ongi bota baitu, egin batean bazekien Txesnik nora bota, baina erdi kontrapauso horretan harrapatu du, eta eskua indartsu jarri eta kornerrera bidali du baloia. Eta horren ostean, Bartzelonak ez du jokoaren kontrola edukitzerik izan, 75. minutuan Guler kendu eta Brahim atera du Madrilek, jada Arda Gulerrek lehen zati ona egin du, baina bigarrenean pixkanaka itzaltzen aritu da, oso garrantzitsua da Arda Guler Xabi Alonsoren zatia, beti titular jokatzen du, eta joan den urtean naiz eta Antxelotirekin ez zituen hainbeste minutu izan, aurten ari da izaten, eta Brahim ere atera denean, ikusi dugu ez, nortasunez, eskuinalde horretatik bere kalitatea erakutsiz, eta benetan partida ona jokatu dute, bai Gulerrek eta bai Brahimek, eta 78. minutuan berriro ere Bellinghamek sareetara bidali du, baina berriro ere epaileak balio gabe utzi du. Eta 72. minutuan Vinicius eta Valverde kendu ditu, Alonsok egia esan Viniciusena lotsagarria iruditu zait. Benetan, askotan izaten dituen jarrerak eta lotsagarriak izaten dira onartezinak, epaileek askoz ere zorrotzago neurtu beharko lituzketenak, gaurkoa etzen epailearen kontua, gaurkoa gehiago Real Madrilen taldearen kontua zen. Izan ere, Viniciusek bere zenbakia epaileak atera duen tablatxoan ikusi duenean, sekulako haserrea hartu du, ez du onartu bera izatea aldatua, eta hor gero gainera aulkira joan denean lehenik eta behin aldagelara joan da, gero berriro ere itzuli da, baina nik uste Xabi Alonsoko hor eta gero partida amaieran ere beste gauza onartezin bat egin du, gero aipatuko dugu, baina hor Xabi Alonsok nik uste neurri zorrotzagoak hartu beharra dituela, gaur aurtengoan zenbaitetan ari da, Vinicius aulkian uzten eta bar, eta nik uste Xabi Alonsok Antxelotik lortu ez zuen bezala, lortzen ari dela nola baitean Vinicius kate motzean lotzea, ez? Funtsezkoa baita hori, bestela ies egingo dio jokalari honek, eta Fede Valverdek ere partida ona egin du, azkenerako karranpak izan ditu bikietan, horre galean badakigu zenolako potentziala duen, goraka joateko eta barnekaldetik sartzeko joera handia du Valverdek, eta horre Real Madrid gainera, jokalari nekaezina da, gaurkoan gainera egal horretan, naiz eta teorian ez den egal horretan kokatu ez, Kamabingaren laguntza handia ere izan du, benetan horre oso ongi antolatu du taldea Alonsok, eta Rodrigo eta Carvajal etera dira, Rodrigo ezkerraldetik jokatu du, niri beti esaten dut, niri gehiago gustatzen zait Rodrigo eskuinaldetik, Carvajalen oski logikoki eskuinaldetik jokatu du, eta biek ala biek partida ona jokatu dute, minutu ona, Carvajalek eutsi dio, Bartzelonaren eutsi die Bartzelonaren eraso horiei, eta Rodrigok ere aukeraren bat edo beste izan du, azken minutuan iaia faltaz ere, minutu onak. Eta Bartzelonak 74. minutuan mugitu du aulkia izan ere Eric Garcia eta Ferran Torresek zelaia utzi dute, Araujo eta Casado sartu dira, Eric Garziak penalti hori egin du, eskuarekin eman diona, gero ere
partidan zehar nik uste hasieran bigun xamar aritu da ere Bartzelona atzealdean orokorrean gerora gorakada egin duela eta Vinicius eta Mbappe lortu dutela kontrolatzea, eta bueno, Ferranek ez ditu aukera asko izan, hor Ferminek izan duen aukera batean Ferran bazen aukera bat hor aukerak gola sartzeko, baina bueno, ez du erabaki hori hartu eta horrek ez dauka atzera bueltarik, eta Araujo eta Casado, bueno, hor Casado irten denean gehiago jarri da Kataluniako jokalaria atzealdean, erdialdean, eta Araujo aurrealdean, Ferranen postu horretan, egia esan, Bartzelonak erasora joan beharra zeukan bai edo bai, denbora amaitzen ari zen, jada ez zituen aukera asko eta zerbait bilatu beharra zeukaten. 83. Minutuan egin duten bezala, Kubarsi kendu eta Bargi atera jada erasora jo dute erabat, nabarmen, eta bai, Real Madrid pixkanaka atzean ondoratzen hasi dira, baina ez Lamin, ez Rashford ez dira agertu, eta horrela oso zaila da Bartzelonarentzat jokalari horiek agertzen ez badira, oso partida aula gaurkoan Laminena, ia ez da agertu, saiatu denetan ere Carrerasek oso ongi neurtu du, Carrerasek partida oso ona egin du, Kamabingaz hitz egin du, baina Carrerasetaz ere hitz egin behar dugu. Haze fitxaketa egin duen Real Madridek hor ezkerregaletik sekulako motozikleta da, eta gero gainera atzealdean defentsan ere oso ongi eusten dio aurkariari, eta fitxaketa bikaina Real Madridek egin duena, eta Bargi atera da, beretzat ere minutu gutxi, Bellingham ere kendu du Real Madridek, 80. Minutuan jada oso kontrolpean zeukan partida, Zeballosen ordez, Bellinghamek partida bikaina, Mbappek ere kendu du, Zeballos eta Gonzalo atera dira, hauek eutxi diote azken minutuetan, eta 87. Minutuan, Balde kendu eta Gerard Martin atera da, Balde esan dugu, hasiera nahiko lotsati bezala, gerora pixkanaka gora joan da, eta sortu ditu aukera batzuk, eta Gerard Martin azken minutuetan atera da, eta horrela oso zaila da. Eta 80. Minutuan jala azken minutuan Pedriri txartel gorria atera dio Cesar Sotogrado, lehen zatian hori atera dio, gero baloi batek ies egin dio eta Txuameniren gana berandu iritsi da eta ondorioz falta egin dio, hori berez horia izango litzake lehena baliz, baina bigarrena zenez gorria, eta hor berriro ere Viniciusek Bartzelonako aulkira begiratu du, keinu itxusiak egin dizkie, ondorioz Bartzelonako aulkikoek ere jauzi egin dute, poliziak sartu behar izan du erdian, hor ikusi dugu Xabi Alonso izan da lehena Vinicius bazterrera botatzen, eta esan jokalari honekin zerbait egin beharra daukate, ez da kontu berria, ez da dituen jarrerak eta jarrera batzuk lotsagarriak direla, oso jokalari ona da, baina hori guztia dituen jarrerekin eta daukan nola esan taldekidekiko duen errespetu falta ugarirekin nahasten du, eta esan naiz eta oso jokalari ona izan, badaude jarrera batzuk ez direnak marratik pasa behar, eta gaurko bi horietakoak izan dira. Baina kontua kontu, 3 puntuak Madrilen geratu dira, une honetan beraz Real Madrid lider da 27 punturekin, Bartzelona berriz bigarren geratu da 22rekin. Beraz, gogoratu, Real Madridek 2, Bartzelonak 1, Santiago Bernabéun.